Ekintza ikastola, haur guztientzat ingurunea atsegin eta aberatsa da. Ikasleak bere premietara ongi egokitzen den esperientzia pedagogikoa eta elkarbizitza sare zabala aurkitzen du. Gure ikastolan, ikasle bakoitza bere ikasketa prozesuaren protagonista da. Eta ikastolako lantalde osoa bidelagun duela, bere gaitasunen garapen maila onenera iris dadin lan egiten dugu. Horretarako, abiapuntua haur bakoitzaren ongizate emozionalaren zaintza dugu. Begirunezko harremana oinarri, ingurune euskaldunean, haur bakoitzak askatasunez garatzen du bere nortasuna. Jakin mina, autonomia eta ezagutza esanguratsuak sustatzen duten ikaskuntza prozesuaren partaide aktiboa da ikaslea. Lehen hezkuntzako etapan zehar, ikasleek oinarrizko jakintza anitzak lantzen dituzte. Besteak beste, komunikazio gaitasuna, ekimena, sormena, eguneroko jardunean lantzen ditugun trebeziak dira. Aldi berean, egitura kooperatiboa eta metodologia aktiboak gure lan esparru guztien ezinbesteko osagarriak dira. Eguna batzarrarekin hasten da. Taldea bildu eta ongi etorriarekin batera eguna antolatu eta talde ezagutza, kohesioa eta ohiturak sendotzen laguntzen duten dinamikak garatzen ditugu. Ondoren, hainbat arlo eta esparru desberdin garatzen dira egitura, taldekatze eta baliabide anitzen bidez. Euskara zein matematika batera izenez ezagutzen dugun egituraren bidez lantzen dira. Bi arlo hauetako edukiak ikasmailako ikasleak elkarrekin eta 3 ikasleren gidaritzapean lantzen ditugu. Saio hauetan, ikaslearen ikasketa esperientziaren aberastasuna eta aniztasuna indartzen ditugu. Ikasketa egoerak lan egitura zen jarduera ereduan itzen bidez kudeatzen dira. Bestalde, bizitzari lotutako gaiak, egoerak, arazoak edota galderak lantzeko ikuspegi globala eta diziplinartekotasuna oinarri, proiektua funtsesko lan esparrua da. Espazio eta denbora esanguratsu hartzen du asteroko lan plangintzan. Ezagutza zein trebetasun anitzak lantzeko eta ikaslearen autonomia, sormena, ardura lantzeko egitura proposena da. Musika, gaztelania, gorputz hezkuntza, plastika edo etikako saioak ere eguneko zein asteko planaren ezinbesteko osagaiak dira. Eguna bukatzean, itxierarako tartea gordetzen dugu. Eguneko jardueren inguruko gogoeta egiten du taldeak. Ikasitakoa zein bizitakoa berrikusteko, kontziente egiteko, ebaluatzeko, ardurak kudeatzeko edota taldekideen arteko harremanak sendotzeko. Ikastolan euskaraz bizi gara. Hizkuntza barneratu eta trebatzeko espazioa da. Lehen hezkuntzan zehar, euskara gaztelania elebitasunaren garapena lehenesten dugu. Eleaniztasunaren bidean, 3. hizkuntza den ingelesa arlo esanguratsua da ikasmaila guztietan. Bestalde, jakina da, hezkuntza ikasgelaz haratago doala. Ekintzan, ikasgelaz kanpo, kirola, kultura eta musika munduan, bestelako zaletasun eta ahalmenak garatzeko aukera zabala du ikasleak. Eta eguerdiko zein arratsaldeko aisialdea betetzen dute. Gurasoekin elkarlanean aritzea ere oinarrizkoa gertatzen zaigu. Hurbiltasuna eta konfiantza zaintzen dugu eguneroko harremanean. Etengabeko komunikazioaren bidez, ikaslearen ongizatea eta garapena ziurtatzen ditugu. Ukaezina da espazioaren eragina hezkuntzan. Horregatik, bereziki ahalegintzen gara. Ikastolako instalazioen eta inguruaren zaintzan. Seguruak, ikasleen premia desberdinetara egokituak eta etxeginak gerta daitezen prestatzen ditugu espazioak. Natura zinguratutako gune lasaian kokatzen da ikastola. Mendi, baso, zelai, lorategi zein hondartza eskura ditugu naturak eskaintzen duen energia
eta lasaitasunaz gozatzeko. Auzoan, hirian eta gertuko lurraldearekin elkarrekintzan aritzen gara. Ezagutza sustatzen eta ondarea zein ingurumenarekiko begirunezko jarrerak indartzen. Eskolako urteak oso garrantzitsuak dira haurraren garapenean. Familiarekin elkarlanean, haur bakoitzari konfiantza, segurtasuna eta ikasketa esperientzia anitzak eskaintzen dizkiegu. Ikasle guztiek beren neurriko hezkuntza ibilbide arrakastatsua egin dezaten.